abenduaren 14-15ean iak zigarren kongresoa burutu zuen, Atarrabian. Han ia tresna modura irudikatu genuen. Eta ia ezkertiar, feminista eta euskaldun irautzailea izango zela erabaki genuen. Iaren proiektu politikoa Euskal Eskola Nazionala izango zela, berretsi genuen. Eta Euskal Eskola Nazionala hori ba, iari, iaren ezogarri berdinak izango zituen. Ez? Ba, Bizkal, ez zaten nioa zan, antolakunda bere izan behar dara tresna bat Euskal Eskola Nazionala lortzeko. Eta tresna horakoa, oza, tresna erabatekoa izan behar da, benetan proiektua bera bai gauzatzeko, ez? Ez genean gu handik hasi hartinean hori lantzen edo. Eta Euskal Eskola Nazionala hori iruzta palkuntza nagusiei erantzungo zian, ba, kapitalismoaren zapalkuntzari, non gaur egun hezkuntza erabat privatizatzen egiten, enpresak unibertsitatean sartuz, gero patriarkatuaren zapalkuntzari erantzungo dioke, eskola feminista bat eraikiz, eta azkenik, ba, eskola euskalduna lortzeko izango ditzateke. Euskal Eskola Nazionalaren proiektu Euskal Herriari eskainiko genioke eta bere alde borrokatu duko genioke. Azkenean garatu duguna izan da ikasle estrategia bat, oza, ez da naguretzat bakarrik izan, izango da Euskal Herri guztiantzat eta gu nahi duguna da hori eskaini, ez? Oza, guk egin dugu eta guk ibili gara hor urtebeteko prozesu bat izan da, eta lantzen eta aztertzen eta usnartzen eta dena. Baina nahi duguna da Euskal Herrizari eskaini benetan Euskal Eskola Nazionala nahi dugulako ez Euskal Herri baten eta herri bat eraikitz horretan, ba, pizkat lotuta eba, Euskal Herri askuntzatik eraikiz, hori itzen dugulako guk egun ezagun bai. Eta hori ez dugulako dugu bakarrik, duan Euskal Herria eraiki, igual bai da, kongresu honetan indogun, edo hartu dugun erronka bat, gure gain, beste hinduekin batera, baina, bueno, izango zara, guk aitortzen dugu, gure egunerokotasun lan horretan, bai ikasle problematika eta hezkuntza lantziaz gain, herri bat eraikitzen gabizela, ez? Eta orduan, herri horretako zapalketak eta herri horretako koiunturakoa guri eragiten euskula. Azkenean hori, ez ba, ezin dugu ebitau, ez? Orduan, hartu dugu gure gain, Euskal Herria eraiki bera, eta horren barruan pixka kokatzen dugu zen adia, bai nazio eraikuntza, ez? Esan dugu bezala, herri bat hezkuntzatik eraikitzen gabizelako, eta baita eraldaketa soziala bera, ez gainera kontuan eukita, gaur egungo krisi eta testuinguru guzti hau, eta bestetik gatazkan konponbidea. Eta hor bai, ba, gure pausuak eta ez ba, gure gaina hartuta, guk bai sujetu bezala aurrera egingo dugula. Hainbat prozesuak jarri ditugu eta jarriko ditugu ikasturte honetan eta horrekoan zehar. Eta prozesu horiek, ba, prozesu ideologikoa, prozesu feminista, euskalduntzaren prozesua, ikusten dugulako beharrezko dela gaur egun ikasleria euskalduntzea, Euskal Herrian bizi baitara. Hori bintan, hasi argarala bizka. Osa, hau hasi argarala. Osa, ia bere izan behar dela euskalduna eta bere funtzionamendua, benetan Euskal Herri euskaldun baten eragintzen. Eta gero bestalde, prozesu internazionalista bideratu dugu, eta horrein bat eragileekin ba, esperientziak tarteek hartuz eta ikasleekin internazionalismoa lan duz eta barro. Internazionalismoaren ideia eta kultxo hori ba, zaudin da dugu ez. Ikastasunaren ideia eta... Bai, eta pizkak ulelengo lan du, ez? Lan ulertzen dugun, gubarneratu, internazionalismoa bera, ingo dugun bezala beste guk kontu guztiak dira, bai, prozesu feminista bai, ez azkenean antolakundia bere izan behar da feminista, Euskal Herri feminista atera ikitzeko, edo eskola feminista atera ikitzeko, duan, piskat hori. Barne lan guzti hori ezinbesteko dela, gero, kanpora bai ingo dugun lana olakoa izateko, eta behin da berriro eragiteko, eta bueno, horra beto kritika bai sartuko dugu, eta kontu asko. Ekin Euskal Eskola Nazionalari gildo horren baitan, osa, pizkan egin nola behar pasa gu teoriatik eta bai hori beharko da lanketa ideologikoa eta lan beharko da bai teorietatik, baina hortik praktikarako saltu bat, ez? Osa, guk Euskal Eskola Nazionala ez dugula, ez dakit,
gauza ezinezko bat edo lorgarria ez da gauza bat bezala irudikatzen, baizik eta egunero egunero gure praktiken bitxartez, ez pausoak emoten joan gorala horren bidian, ez? Osa, elmuga bat bezala eta horret bai ez da pausoak emoten. Bildu iran korra izango litzateke, eguneroko tasunean landuko litzateke bildua, eta hildo horrek, ba, aztertu den duen iruzapartuntzei erantzungo liokeen indoa izango litzateke, bai eskolan kapitalismoak edo eskolak bere banatzen ere dituen ezagore kapitalistak, bai zapalkuntza patriarkala eta bai Espainiar eta Frantziar estatu den zapalkuntza. Ordan hor bai, importante bezala, alternatiben eraikuntza bat edo, izango zala, hori barik ezin dugulako ez praktikan jarri, baina bestalde ikusten dugu, bueno, bai, ez, balontze moduko erasoak edo, oza, erasoaldi bortitz baten erdi izan gauzela, eta hor da, eraso horreri bai erantzun erdatxegula, baina inoiz behar ezin dugula aztu, eraso horreri erantzuten gabizela, guria, gure alternatiba eraikin nahi dugulako. Eta baduk dugulako gainera, ez, alternatibat, eta hor da, dana hor kokatu behar dugulako, bai. Lan metodologia da bai zehazten dugu, ez, ba, une hori egon beharko garala, testingurua aztertzen, azterketa horren ondori, xos, aztindu behar dugula, testinguru hori, eta gero sortu, ez, berri bat sortu. Baina hori une oro, testinguru aldatzen dalako, alternatiben betan bai, hobetzen dugulako, eta ez, pizkat sorkuntza hori, ez, hobeto dakikulako zer nahi dugun, gara ira egokitzen, kontu guzti hori. Eta baki genuen, erasoi erantzuteko, lehenbailen erasoi erantzuteko harreman bira egin eta horretarako ezkuntzera irekin batzen ari gara. Eta horrekin batera ba, ikasle antolakundekin batzen ari gara eta batuko gara. Euskal Herrikoak eta baita nazioartekoak ere. Bai, hori ikusten ginen igual, oza, ez ba, gure historia honetan, batzutan nahiko urrun egon gara labesti ikasle antolakunde edo ez ba, sindikatu batzuen gandik, baina ikusten ginen ez ba, guk gure ikasle estrategia zehaztu dugu, hau daukagu eskaintzeko eta erakusteko, eta dan harreman bira hori bai alde batetik, ez ba, eskakizan daren bezala, erasueri erantzuteko, baina be bai, ez ba, pixkate puntu komun batzuk eta topatzeko, ba, dauzkagulako nahiz eta, ez ba, gual gure proiektuan guztiz ez dugun egingo bat, puntu batzuetan bai. Horan bai gabizela, ja, ez ba, tartian lur gorri, eraldatu, ikasle ekintza, ikasle sindikatua be bai, bon, hainbatekin. Igual, oin arte, harreman iraunkor bat eukia ez duguna, baina, bueno, berekin geratzera, kontatzia, ez pixka zer lan dugun eta nondik nahi dugun, jo, eta behar du, ez ba, gehiago hori, punto komun batzu, topatzea, be bai. Lomuzeren ari da, enbatan, eragilekin, eragile sindikalekin, eragile sozialekin batu gara, horre erantzun bat eragitzen ari dugu, eta horra adibidez, hamaika bidera mabi erreban zaudutako kritik erriaren zaz leroa, ba, egoki izan ditzateke indar guztiak batzeko eraso eta alternatika modu. Bai, horra alde bat ikiko dugula, Euskal Herri mailan ez alde bat izan dugu. Hezkuntza komunitateak indakago, ez, ba, lontzen karrila hori azkenian hezkuntzan herritzari erasoa da, baina hezkuntzatik, ez? Orduan horri narra batu behar dugu zelako ezin bestian, oza, bai ez, ari balde bat dik esan dugu bezala ikasle antolakundiekin eta eragileekin eta baina bai hezkuntza komunitate horrekin eta gero eragile sozialena ba, bai Euskal Herri mailan, ez dakit ezin besteko ikusten dugu, bai eraso aldi bat dukagulako baina ez alterna, oza, azkenean gu bai eraikitzera goia zelako eta praktikak zehaztera eta alternatiba horretatik. Orduan horre bilgune feminista eta pixkat, ez, mugimendu feministako kide horrekin, euskal gintzatik bai, ez, bai, ikusten dugulako eskola euskaldun bat eta euskal herria euskaldun bat eraikitze bidea, ma, bueno, elkarrekin lan berreko minukela, eta hori da, eta gero, ja, amaika ikiz amabikin, ez, ba, horrekin gozatzen gulako bide bat. Eta hori, super gindartxu gauzela, oso gindartxu, urten gineako gerrezutik eta hemendik aurrera bide guzti hori daukaguna egiteko, ez, horra doztu ginoala, teoria bat, idatzi ginoan, jasota dago hori dana, eta bain tokatzen jakula politzena. Danean jartzen dugu, geratzen dago, hein? Hortan gilak. Hau, hau,